ni bilbotarra naz, euskalduna, baina gurasoei esker. Baina eskolan, gero kolegio batera joan nintzen, gero institutora, gero magisteritza ikastolara, euskera zaitatu ez, ez danazan erdera eta erdera eta erdera. Orduan ni euskera nekien, baina egia izan euskeraz analfabeta bat nintzen. Baina zorionez, egun baten, ba, Xavier Peñas ospetsua ezagutzeko aukera izan genduan. Nik ez, uste dut, guk, gero Xavierren asmoa ikastola zabaltzea hemen, aspaldit, bera etzan bilatarra, bera Tolosarra zan, baina Donostiako ikastola, Elbira Zipitria ospetsuaren ikastola ezagutzen eban. Orduan, bere asmoa zan, hemen ikastola bat zabaltzea, baina ezan erreza. Batzutan, Maria Angeles etorriko zara ikusten ba oso leku desegokia, iluna, garestiegia, eta baina alako baten, ba, guraso taldea ja Xavier lortu eban, guraso taldea, bera laguntza, batzuk bere euskaltegira joan zira alako, be, eta horregatik. Eta alako baten, ba, nik uste dut, ez dakite, Sabin Zubiri eta Josu Iraragorri, osagilea, horrek zazpikaleetan bizi ziren orduan, bueno, ja orain ez dira bizi, ja. Eta horrek edo, ez dakit horregaitik edo nagaitik, baina tokia eskaini euskuen San Nikolaseko parrokian. Toki ederra, ederra, toki ederra. Haundia, antzerki saloi eder bategaz, eta hiru hilabetean ni lehenengo bakarrik hasi nintzen. Baina Gabonetarako eskaera gehiago, eta beste andereño bat etorri zen, agurtzen Alberdi, hori be, Xavierren eskutik, da biok, amaitu genduan ikasturtea, arazo barik. Azkenean, amaitzeko, ba, erato izaloi handiaretan, areto handiaretan, egin genduan ba, antzerkia, umeak egin eben, ikaste urtean zehar ikasitako abesti, ipuin eta badanak antzestu ebesan, gurasoak estitan, pozik, umea bebai eta gube bai. Da, oso ondo amaitu genduan, baina udan ez dakit zebazetan. Salaketaren bat, Juli eta Terek, horra, enderro hundi auki eben. Ze, umeak elditu ziren kalean, da orduan, betza eben, ba, taldeak egingo doguz, eta bizidiran arabera, ba, orduan taldeak egin. Da, batzutan ba, aldatu egiten, ben hile batean batean, da bestean, baina jarraitu, behintza jarraitu. Horre Julik eta Terek lan nintzela egin eben bai. Nire txea, ni, andere nio, ni nintzelako, ba nirea etorten ziren. 18 ume. Eta ni ordurako ja bi neukazan, orain iru, ja iru zeme dokotaz, baina orduan irugarrena jaio barik. Eta, ba, nurren jarrita, etorten ziren, kentzen oskiak, etxeko oinetakoak eukesan aldatzeko, lurrean, lehenengo zatia hori lurrean zan, eguneko gaia lurrean, da irakurketak eta gauza asko abestiak eta gero idazterakoan, ja, mai bat zabaltzen genduan eta inguruan, ba, euren gauzak. Guk ez geunkala kartilla de eskolaridad, beharrezkoa zan, eta gurasoen artean ez da bai da, zer ez, bai, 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 zer behar da. Eta baldintza bi beharrezkoa ziren. Bata da no titulu dudunak izatea, da hori baginan. Da bestea, egunero bandera espainola ipintea, hor egon ziren, ba, ez da bai da batzu. Baina hor, Julik eta Tere barriro, ba, lan handia egin eben. Zaskenean erabakitzen, ba, zabaltzea. Madrilera joan, lehenengo hemengo aldundi eta euskaltzaindi eta ba, indarra lortu, eta gero ba, Alfonso Irigoyen epe lagundu eutzen, joteko, ebia joan ziren, Tere eta Juli eta Alfonso Irigoyen Madrilera, da azkenean ba, lortu eben, eta 1905, 1906 ikasturtea, etxeetan egin genduen, azkenengo hilabetea izan ezik. Ekainan, ja ba egozan, joan ginen, Elkano Zeira. Elkano Zeira, lehenengo pisu bat. Hori izan, Tere Rotaetxen zenarrarena. Eta, han, ba, oso ondo joan zen,
beste bigarren da, beste pisua, pisu bi, gero Gran Biara, eta pisu bat, Gran Bian pisu bi, eta holan baina gurasoa bazaten, ba, umeak ez dauki jolastokirik, ez dauki ba, kirol zelaidik, ba, kanpora joan behar da, kanpora. Eta hortik sortu zan gero, ba, Josu Beldarrain esker, berak, mona, edan sort, bueno, ba, ekian bera horretan emilean da, hortak usu ez basarri, bi bat lauron da beste bate zamundion.